Bueno. Ongi etorri baleara. Bigarren aldiz ongi etorriak denok gure txalupara. Ongi etorri. Hemen gaude itxasuan murgilduta. Beste behin. Beste behin. Nola gustatzen zaigun. Bainito bat, eh? Laister, alko da. Laister, espero dugu. Laister, benetazko bainito bat hartuko dugula. Gure pantano favoritoan. Like always. Gure bueno, zer moduz, Laura? Zer moduz azkenengo jabete honetan? Bueno, pues hemen gaude ez da gutxi. Iaia ez eltzekotan egon gara, baina, bueno, behitu. Iritsi da eguna eta hemen gaude. Eta postutzen naiz. Eta zidur zure... Amare bai. Tope feminista. Claro, bai. Eta, pues hori, jabetea izan da mugitua, ez? Gauza asko gertatzen dira martxoan. Bai, bintzat Gasteizen. Bai. Bueno, laizter oporrak. Laizter hartuko ditugu, aste santua, otoitz egingo dugu. Con lo que nos gusta. Con lo que nos gusta, espiritualitatea landuko dugu behar den guztia, behar den bezala. Eta, bueno, baina hasi baino lehen. Ja, aurreko saioan. Aurreko saioan. Ez dugu komentatu gure lehengo saio ofiziala izan zen, nire Arriolarekin, dena super ondo. Dena super ondo. Itxaso, o sea, Donostiko itxasoa utzi zuen, Gasteizko itxasora etortzeko. Eta, bueno, banaiko ondo joan zen. Eta pozpozti gaude, gaur, bueno, seguraski, hau ikusten ari bazarete, ikusiko duzue norekin gauden. Baino, nos vamos a hacer las interesantes. Sekreto. Sekretua da, baino gonbidatu berezi badaukagu, kriston ilusioa egiten diguna. Aurki, Laizter, gurekin egongo da. Baina horrekin hasi baino lehen, bueno, azken aldian pasa diren berrien birpasotxo bat egingo dugu. Bai. Horretarako, lehengo berria, ekarri dugu berriro Vitoria de ayer. Eta hortxe, bueno, ez dakit Gasteizko martxoaren iruan gertatukoaren berri daukazuen, baina... infiltrazio momentazo bat egon zen, ez da, Laura? Hala da, infiltrazio... izan ziteken bestara bateko infiltrazioa ere bai, ze batzuetan olakoak ere gertatzen dira olako gorputzekin, ez? Baino, kasu honetan bestelako infiltrazioa zari gara. Berri hau ikusia izan zen, ez da? Ze pasa zen, a ber, gara hasi kontatuak urla. Estaba tan infiltrado... zipaioak euren artean jipoitu ziren. Ai, balamar. Bai. Oso graziosa da. En realidad, ez dakit ikusiko duzuen hor irudi batean, zein den bai, irudia. Jakina, badakigu hau pasatu izan dela, baino gehiagotan. Baina orain honetan, pues, denok daukagunez kamara bat eskutan, ba, horre batu da, ez? Baina, entre bomberos, no se pisan la manguera. Eta gero? Nondik atera duzu esan di hori. Dakit, kultura herriko ja. Wow. Eta... A ber, nik hausnarketa serio bat. Horrekin ze pasatzen. Hausnarketa serio bat daukatu nekin. Hau, graziosoa da, baina... Hau ere, salaketa espazio bat izan daitek ez da. Eta, bueno, jakina badakigu... bueno, kolore desberdinetako trajeak erabiltzen dituzuela. Edo erabili izan dituzuela, hau da, grisa, urdina, zen gehiago? Horia, inkluso berdea, beltza, bai, gorria. Gorria eta beltza, brilli traje bat, noizko? Hombre, apur bat, ostentosoak badira, eh? Bai, eta bueno, ja, izen desberdinak erabilituztela, jo ahi lo dejo. Okritu zaigu, egia da, traji zen bat jartzea gure gorputz polizialei. Zeintzuk dira, Laura? Enpo rada. Edo zi poia. Besteak beste, horretuko ditugu. Besteak beste. Bueno,
gure aldarrikapena hemendik baleatik da. Ertzain izatea pentsatzen ari bazara, hartu Gasteizen dagoen rotonda bakarra, bat dagoelako bakarrik, eta atera zaitez hirugarren salidatik. Eta bestela, aukera hori ez baduzu nahi, egin zaitez artzain, erizain, basozain, abeltzain, lorazain, herrizain, dena, baina inolaz ere ez ertzain. Hori da, hemendik botatzen dizuegun, aholkutxoa. Takatun, tun, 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 pa. Hori da, nira, hausnarte txiki. Ba bai. Eta, bueno, orain esan dugun bestela martxoan ere, bueno, eske ni gaur etorri naiz, txika feminista. feminista gara bapatean. Bueno, ba gauza asko gertatu dira martxoa, pues martxoko gauzekin. Baina, bueno, horrela martxoa amaieran izan dugun ekimen eder batekin eman nahi diogu amaiera sekzio honi. Eta, bueno, ba, izan da, denok dakizuen bezala, 23. Korrika. Korrika, oh. Txutxi. Bueno, nik azken aldian, ez dut negar asko egin, baina korrikaren argazki bat ikusten. Ditan bian, negarrez. Demora guztian. Ez dara bakarra. Ez. Jari, ez konkigarria da. Konkigarria da, ez da. Bai, bai. Bai, bai. Erria da, urtengo korrikak momentazo pila bat eman ditu dena gainera. Osa, inoiz baino gehiago, osa, eski gora, hor grabatzen dagoen jendea. Gora. Kusi ditugu, pues bueno, jendea erori da, entzun dira, gora eka, sospetxosoak. denetarik egonda, denetarik egonda. Dantzaria, korrika egiten. Aitor Amona... Aitor Aban, laguntxo ezagunen. Gure laguntxo atzuen amamak agertzen dituzte lekukoarekin. Drag kilometro ere gonda da. Bai, kilometro travestia. Ba. Irudi ederrak utzi digu korrikak, baina, klaro, azken filan, korrika zuzenean, 24 urte grabatzen, klaro, hor materiala dago, ez? Badago... Hor, korrikalari mota guztiak grabatuta geratzen dira. Eta, bueno, zuze korrikalari mota izango zinateke. Asko daude. Pues hori, erortzen dena, dantzariak, gero, superpituki doazen, bakeroekin, eta kriston outfitarekin doazenak. Petoa dekoratzen dutenak. Ba, batean, outfit jurrutu altxor zaharrak berreskuratzen dituztenak. Bai, eske, arnasa falta zaiona, hori ere badago. Arnasa, korrikalari mota hori. Ba, batean, oinez doana. Gero, mendizalea, ez dakite berestetik. Ez duzatzu hori, runner. Runner. Aikako korrika ez da runner. Korrika. Ez, no? Baina ez dela... Zaten guauke, onda ekarriko ba. Jaren, nirea errexada, oza, definitivamente hartuko nuke kamiseta hasta ergat. Claro. Reivindikatien bintan. Bai, nik uste baiet, bai. Zinta bat, agian. Eta zurea? Pues, seguraski jausten dena, letrekin trabatzen dena eta batea, ui ba, oi, kemeni hau. Eo, lakoren bat izan ninteke, arnazi gabe doana, pues igual ere bai, edo bai, edo bat batean nahilain gara dara mena. Pues, kositas. Oie, eta koren bat izan dela. Oso polita izan da. Hortaz aparte? Hortaz aparte, aprovechatu nahi dugu momentu hau ere bai, esateko, bueno, aurrekoan Baionan itxieran amaitzen zuten, albait, Jesus. Beti hasi eran trabatzen ez dira. Martxa hartu arte, ematen du zerbait pasako zaidala zuzenean, baina gero ez. Bueno, hori, Baionan, amaitu zela ekitaldia, mezua ederra izan zen, baina bueno, aprobetxatu nahi genuen esateko,
brilli-brillia eta uzkite derrak eta oso ondo daudela, baina bueno, beharrezkoak direla hizkuntza politikak eta ildo horretan lanean jarraitzea euskarari bere lekua emateko. Ez? Ez dezagun amaitu, ez dezagun ahaztu zertarako sortu zen korrik. RT. Eta, ez dakit, agertu den memea, baino niri meme honek erraze handia egin dit, egun hauetan agertu dena, agian korrikalari mota hau ez, baino agian ikusle mota hau izan zarete, etxetik ibili dena bai. Zuzenean ikusten. Bueno, oera joan aurretik. Altxatzerakoan, komunera joaterakoan. Beti da momentu ona korrika jarraitzeko. Claro. Oso ondo. Eta, bueno, honekin pasako gara ja gure urrengo sekziora. Eta batez ere, gure gaurko gonbidatua aurkeztera. Zer esan dezakegu gure gonbidatuari buruz. Ba, hasiko naiz? Hasi. Bai. Bueno. Ba, ojo. Belez de Mendizabal. Fernández de Garayalde. Pérez de Onraita. Ruiz de Aurkaute. Sáez de Ocariz. Beltrán de Lubiano. Martínez de Marigorta. Gómez de Segura. Norzator gaur, Baleara. Gaur, gurekin, abizen arabarrak dituen pertsona bat. Arabarrak, seguro? Orain ikusiko dugu. Baina, bueno, gaur Baleara etorri da gurekin bainatzera. Josune Bele de Mendizabal. Jesús, benetan, me va a dar algo. Berriro. Josune Bele de Mendizabal. Ongi etorri, bai. Eta ez dut gehiago etago. Una de estas orgullas. Kaixo, Josune. Inventa dituzue batzuk. Bai. Baina egia da, tiraka azizkero, igual sortzi bat, bai. Bai, eh? Bueno, a ber, komposatuak ez danak, baina Euskaldun peto-petoak, bai. Baina lehenengo bia komposatuak, ez? Bai. Da, Belez de Mendizabal, Fernández de Garayalde, egia da, ez da la arabarra, ama naparra da, eta Fernández de Garayalde, horrela da. Eta hirugarrena, eta txisteak esaten duen bezala, tan normal, Belez de Mendizabal, naiz, berriro. Epa! Eta, bueno, laugarrena ez dugulako errekuperatu, baina da García de Falces. De Falces hori galduta. Osea, lau dituzu jarrera. Bai, lau komposatuak, bai. Guk broma egin dugu hemen, baina bazegoen materiala jolasteko. Bai. Eta trabatzeko ere bai, Eta trabatzeko bai. Belez de Mandarina, ondo ere bai, oso ondo. Bueno, ba, mila esker Josune zuei. Gurekin egotearren, gaur ilusio handia egiten digu zu hemen izateak eta hori. Brometan esan dugu abizenena, baina ikerketatxo bat egin du. Benetan. Ikusi genituen eta esan genuen honekin zerbait egin behar da. Eta, claro, bueno, gure maravilloso ordenagailuan dagoen gauza horretan, denak da, o sea, munduko informazio guztia daukan horretan, sartu dugu, hor, zure abizena, lehengoa, eta gero bigarrena. Bueno, ba, segun, Auñamendi Eusko Entziklopedia, ojo, euskalduna dira biak, bi abizenak. Estamos ahí. Baina, gero esan dut, joz, informazio gutxi. Orduan, sartu dut berriro. Hortik garatago joan nahi genuen. Bai. Eske euskaldunak zirela, pues bueno. Bagenekien, bai. Eta sartu naiz, ez dut ondo esango. Herald Reese Institute of Rome. Ojo, dio mas. Eta lehenengo abizenarekin, ba, deskubritu dugu, eske daukazu hor historia bat. Bueno, Nafarra dela, ere, lehenengoa. Espainiakoa dela, de señores, caballeros y familia noble. Ui. Onda. Eta hor estan da esaten, eske oso graziosa da nola dagoen idatzia. Linaje muy antiguo, hori, pues bagenekien igual. Eta jartzen du, por referencias de historiadores de la época y otras averiguadas por Araldis, en los archivos registrales de ciudades y otros privados, podríamos afirmar, pero no asegurar, ay, claro, que el escudo, se agertzen da, coronita bat bezala,
zaket ikusi duzu. Otro similar apareció en el siglo XI, particularmente en unas fiestas llevadas a cabo en los alrededores del monasterio de Huelgas, Burgosen. Con motivos de celebraciones de cariñito entre Fernando III, hijo de Alfonso, y doña Leonor de Plantagenet. Plantagenet. Bueno, igual plantauta utzi zuelako, ez dakigu. Igual genetika hori zeukan, Leonorrek. Hor dago kotillo familiarra. Bai, bai, baina asko ikertu duzue, baina esan behar dizuet, etzaetela lehenak, eta nik informazioa neukan, baina ezke, nik ustut nire aitak merezi duela hemen elkarrezketa bat, ze berak bai ikertu du horren inguruan, eta esan behar dut, orain serio jartzen naiz, baina bueno, Belez de Mendizabal, adibidez, Mendizabal da, urtegian dagoen herri bat desagertua, eta bueno, ba, urtegia edo pantanoa intzutenean, enbalsea, desagertu zena. Hortikan datoz, nire arbaso guztiak ia, eta arabarrak, alde horretatik, aitaren aldetik, danak arabarrak, bueno, Lopi Dana, Las Neveras, Judimendi auzoan daudenak, orduan, Belez hori, badago ere teoria bat, nun, karo, zuekatea duzuen Institute of Rome hori, baina, wow, eske jo boi de paisana, baina naiz bastante ap. Eta, ba, kuriosoa da, ze Belez hori, karo, Belez Malaga badago herri bat, ez? Hor, bueno, Espainian hegoaldean, eta Belez esote den Beleatik etortzen. Abitu. Edo hijo de Bela ere izan daiteke. Bueno, edo de Balea. De Balea, pues ya está. O sea, que dana hor korapila duda dago, eta aria, eta bai, aitake dauka olako zuaitz genealogikoa, ba, igual esango du burrada bat, baina 1000 euronetik edo, ez da, nora egin duen atzera, eta hortxe ibili da ikerketa hori egiten, eh? Amarena ez dakit, baina Fernandez de Garaialde hori bai, Nafarrotik datorrela, baina bituze gauzak, eh? Hain, niri artxigo haue me encantan. Ez que iruditzen zait. Ni pasada bat ere bai, eh? Egia san, o sea, bueno, aitari ez diot kasorik egiten, eh? Bueno, aita hau ikusten ari bazara, ba, sentitzen zut. Bai, aita, bai. Bai. Baina baserrian dauka olako zuaitz bai. O sea, ikaragarria, eta hortxe daude izen guztiak, eta gainera nola eskuz ere hartzen ziren garai batean, ba, orain, hain moda dagoen, esaten dute ikaslei begiratuko dietela ortografia, eta nola idazten den, eta hori dana, ba, berak ikertu duenean, zera, zuzendu egin du ere bai. Ez zen izen bat eta gaizki eta da gala. Baina gala izen esitzen zen bai, zen igo hartzen dut nera monari entzundakoa. Orduan, hortik anasi tiraka eta, bueno, aitarekin sola saldi edo siesta ederrak bota aitarekin. Baitu, ekarri dezakegu nire aita ere, eta egin du dezakete elkarrizketa bat batera, porque aitari pasatu zaido berdina, jaso izan duela informazio bat, baina jarri da ikertzen eta galdetzen, eta karo, oroitzen duzuna versus esan dizutena versus dagoena, eta hor daude gauzatxo batzuk, ketela marinera. Bai, ahí lo dejo. Eta jarraitu duzu ikertzen, Fernandez de Garaialderen aritik ere bai? Bai? Bai, eta hor ja. Claro, a ver, igual hau gure zure aitak ikusten badu, pues agian san bota, nire gustatu zait hori linajea eta ni banekien ba, hori sentitzen nuen, hori zena banuen, banuen aspaldin. Baina gero etxe sistrin bat jarri ziaten da. Ez, ni handik anator. Bai. Ez ba Fernandez de Garaialde que evidentemente ez dago idatzi horrela, dago Y-arekin. Y-arekin idazten duen nik, eh? Bai. Hor zalantza izan nuen. Zanuen, zez nahi, tope basko izan, edo grafia hori mantenduko dut, ba hor, mantendu nuen. Ui. Eta tildea jartzen diozu? Ez. Nik hor, Fernandezi? Nik, bai. Ez Fernandez ez Belezi. Nik tildea ere ez dio jartzen. Ja. Zerrendetan batzuetan horrela ateratzen da. Eta klaseko zerrendan zer ofizialean. Autu literarioa, sortzaileok egite ditugun gauzak. Oie, nire izena da, eta nahi duan egiten dut, ez? Bai, bai. Ba, Fernandez de Garaialde, agertzen zen, ere, dela de señores, caballeros y familia noble, como no, eta nafartarrari, eta agertzen du, a ver, Iturmenditik datorrela, Iturmendi herritxotik, eta tiene ramas en las ciudades de Estella y de San Sebastián, Gipuzkoa. Como no. Eta, ya kontatzen digute hor, como la milonga de 1785ean, Miguel Antonio Fernández de Garaialde
que tuvo no sé cuántos hijos, que se casó con no sé quién, o sea, hori guztia hor kontatzen dute, claro, ez dakigun hortzuk diren. Es. Baina informazio hor dago. Entonces, Fernández de Garayalde de Iturmendi. Hor. Nik ne aitonari bai entzun danion, gure arbaso batzuk zeudela, o sea, Gipuzko aldean. Orduan, bueno, hor zerbait asmatu duzue. Bueno, beitu. Gurera karriko dugu eta jazta, moldatzen dugu eta esan duzuen guztia, ja, ez berdaz. Pues ala, dena Nafarra. Dena Nafarra. Ala. Bai. Eta zureak... Nireak ere, bueno, zubilizara ikertzen, hartu dituzu gure abizenak, eta horri bilizara... Bai, eta Laurarenak ere, Galar, Nafarra jartzen du, dela. Bai, esan dugu... Rekonkistan ibilitako pertsona batzuenak. Baina! Eta Perez de Onraita dela konposatua ere... jartzen du que tiene descendientes en Ullibarri en el Valle de Lana de Navarra. Ba, behitu. Hori oso aran polita da. Ez dago apenas jenderik, baina oso aran polita. Bai. Bai. Eta nireak beste ere, Nafarra Beramendi barrenekien herritxoa da. Oso ondo. Osea, Nafarra ere, eta ja azkena Alvarado bagenekila espainola zela jartzen du que tiene orígenes en las montañas de Burgos. Kuriosoa da, zen nire abizen kontua asko gustatzen zait, eta bizikletaz, bueno, ba, ibiltzen naiz batzutan, eta gauza asko deskubritzen dira, Ze esaten dut, abidez, Alvarado, ba, horienekien, nongoa zen, baina batzutan pasatzen zara herrietatik, eta esaten dut, bai, ba, bitxu, Briongos, edo, bueno, edo Leiba, abeslaria, Ese que nos gusta tanto. Pues, ba, hori adibidez, herri osan omen dago. O sea, holan, bidaiatzen eta fijatzen zanean, moteltasunez bidaiatzen duzunean, basaten duzu, behitxu, ba, zelako herriak handik handato zere bai, ez? O sea, gure abizenek asko esaten digutela, nongoa garen eta nondik gatozen. Eta gero nik ere, o sea, sinisten dut, hemen esan dugu nontan pixkat, baina gero ere, zuk esan duzu bezala azkenean. Hobetan daitek ez da. Bale, nekiden atretzoa zen, edo. Igual, hobeto gura. Ah, udara edaten badu. Oie, ba, usain hona dauka, Karo, men linajearekin akabo. Hau edaten badu, ras. Raskete bas. Jode, ura, jolin, ura, txikaz, ba. Ez dakit, ba, jarri beste zerbait, ez? Bueno, en fin. Haina bueno, askez da ikusten, zer? Ez, izan ziteken tekila. Izan ziteken. Agian bada. Dezakegu. Oi, bai. Ja, ez da. Oso ona, Mexikotik ekarri. Ba, ez hori, esaten nuen... Kondaira familiarrak gero eta berazgarriagoa direla. Osa, parte del linaje, no linaje. Osa, ez ditut oroitzen, baina nire abestenekin badago, como, eso que le decían, que no sé qué, bueno, en fin. Eta hori esan da. Archiboa da, archiboa da. Ya está, amaitu da, Oso lan hona induzu, eskerrik asko zuei. Gero aterako da jeiterren bat esaten hau gezurra dela. Baino, nola zen? Geraldis Institute of Rome, dio... Guk iturria ekartzen dugu. Oso ondo dago, bai, beti aipatu bai da iturria. Ba hori, esaten genuen, Arabarra, ikusi dugu Gasteizen jaioa, Umandi ikastolako ikasle, gero Olabidekoa, kasetaritzan ibilitakoa, eta orain, bueno, kultura arlora egin duzu salto, ez da? Bai, ze polita jartzen duzu, titiritero, ba, esan dezakezu, eta jazta. Bai, a ber, bueno, kazetaritzan ere kulturan ibilitakoa naiz urtetan, eta, jo, askotan galdetzen dutenean zer zaren edo, beti dago zalantza hori, ez? Zer da, ogibidea, hau da, oza, sosak ematen dizkiguna, edo gustatzen zaizuna egitea. Ba, nire kasuan kazetaritzan ibili naiz luze, esango nuke beti izaten dut bi hamarkada, baina eske hain zarra ez naiz. Baina bai, luze, eta hori izan zen nire ogibidea. Gaur egun hori ez da. Gaur egun arte eszenikoetan nabil, kulturan, orokorrean bai esan daiteke, baina bueno, sortzaile eta bueno, ba, aktore edo ez dakit horrere dago naste borraste bat izenekin, baina bai, antzerki egiten dut. Eta kasetaritzatik, ba, bueno, zertxo baite edo gehatu zait, eta noizean behin, ba, holan, en plan formal ikusial nauzue aurkezpenak egiten, baina bestelan bobearena egiten dut, dala ere oso glamurosoa. Eta noiz egin zenuen salto hori, más o menos?
Ba, bitxu, beste egunean, naiz nahiko sare sozialen kontrakoa edo izandakoa, bueno, kontrakoa, bueno, ez etozela oso bat nerekin, hasi zirenean sortzen, ba, ni oso soziala naizelako, eta, claro, ba, gehatzearen adibidez WhatsAppez eta hitz egitearena horrela modu digitalean, ba, ez que niri agujetak sartzez ezkit emendik. Claro, gero ja torri zen audio, eta ja bla, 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 mea, claro, ez que hau dana esan behar da, eta ni gainera ukitzea gustatzen zait, bueno, zein zen galdera? Hasta en zaiz benetan. No izagin zenuen. Ah, vale. Bueno, pues bai, ja testu ingurunetan kokatuta, ba, Facebookek beste egunean, klar, esatu zio, a ber, josune, antibazara, ez, baina ja, bueno, sareak ditut. Eta gora zizidan, 7 urte direla, lehenengo bakarkako lana egin nuenetik. Eta hori izan zen, jauzi egitea, garai horretan enbilen, ba, zale moduan antzerkia ikasten, bai baratza aretoan, bai tailer de artes esten ikastaen, eta zen zaletasuna, hobby moduan, eta baina gero ba, goizetan Radio Vitorian, Euskadi Irratian eta Radio Euskadin, batera, bai, danak, holako nomina arraro bat neukan, eta transversal deitzen zaio horri, eta gaur egun ere deitzen zaio, orduan pa, informatibotan nenbilen, irutan, eta bai, bueno, eta bueno, pasarte hori izan zela pixkat iluna egia da, baratzakoek esan ziaten, jo, eta zergatik ez diozu honi heltzen, eta esan jauna, baina honetaz bizi aiteke, imaginatu, eh? Zelako galdera nori eta horretaz bizi direnei. Oink, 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 oink. Eta, bueno, horrela hasi nintzen, eta 7 urte pasa dira, eta ba, gaur egun, bai, esan dezaket horretaz bizi naizela, autonomoa naiz, eta, bueno, danari ematen diogu, edo etortzen danari, orduan, bai, pozik. Ze ondo. Bai, bai, bai. Aipatu duzu lehen, ez dakit nola esan duzu, oso polit esan duzu, nik ez dut egin ondo esango, baino lesbobe-boben, bueno, ez dakit ondo... Bobearena esan. Bai, lesbobe-boben esan duzu. Bai. Ez dakit ondo agoskatu dudan. Oso ondo, bikain. Lesbobe-bobe. Dikzio perfektu dakazu. Oh, oh. hori, bueno, zer da lesbobe-bobe? Txoi, baina esan da. Claro, bilatu genuen, porque, claro, a ver, zuen jarraitzaia gara, baina, saseatu genuen pixka, a ver, que decían, por ahí. Eta sartu genuen lesbobe-bobe, eta aurkitu genuen lehenengo saldia, da, hau, la de, es una compañía de teatro alavesa dedicada a hacer teatro físico y absurdo en euskera. Jartzen zuen hori. Zer da lesbobe-bobe? Bai, bueno, bada. Absurdoa bagara, humore egiten dugu, eta fisiko, pues, ere bai, zenekatzen gara asko, bai. Asko mugitzen gara. Gero web, badaukagu webgune bat, nun ere bai aurkituko duzu ezer garen, da lesbobe-bobe.eus, eta bertan jartzen dugu garela bi emakume eta burua uste bat. Bi emakume, Ane Gebara eta Nineu, burua ustea Jasongerra benetan, osea, zinez. Bai, eta hoi egar, gara, bai, ba, elkar ezagutu genuen duela, pues ez dakit, 6 bat urte edo, igual gehiago, baina, bueno, hortxe, hori ibilbidea, 6 urteko ibilbidea edo izango du konpainiak, eta bat egin genuen umorearekin, barra egiten dugu pilo bat elkarrekin, lanean gaudenean ere bai, eta hori bada asko. Eta orduan hasi ginen, eta aurrera, eta ja, ba, nik uste dut lau ikuskizun ditugula elkarrekin. Eta orain estrenatu berri dugun bat ere bai, baina bueno, bai, lesbobe-bobe, da hori, bobearen egitea, bobe da, pues hori, pues boboa egitea, basikamente, baina, claro, ba, nola hizkuntza dakigunok, ba, hori, frantxez zukitu horrekin glamurra dauka, lesbobe-bobe, ez da gauza bera, ez da, korri egiten dugu. Hori entzuten duzu. Ui, bai. Beitxu, hau da nere amaren herriko jota, benetazkoa, bai, Fernandez de Garaialde, ba, hortxe. Eta nere itonari asko gustatzen zitzaion, eta orduan, ba, ikuskizunek badute egiatik zerbait beti. Orduan hartu genuen, eta bueno, ba, hori jota hori bai abesten dut. Jota hori ondo, eta traje hori, traje hori erabili dut. Ateratzen da. Ba, hori ateratzen da, Madrilgo... ez dakit, denda batetik. Neba eta bikotea juntziren, duela urte pilo bat. Urte horretan, ni oso txarra naiz datetarako, baina mundiala edo ez dakit ze jokatzen ari zen, eta ez dakit nola izan zen.
ez dakit futbola zen, eta uste duzela Rusia, Espainiaren kontra, dolako zerbait. Eta hauek aurkitu zituzten, bi traje hoie gainazke, bi dauz. Osea, maia hori Rusia zenarekin, eta goratzen dut, biadili zutela, holan saltoka, biak, en plan, los vascos los más contentos, uste dute Espainia galdu zuela, bueno, tontokeriren bat, eta nik esatu nena, ja, ma, eta ora, maia hoiekin, eta dira, benetazkoak, ez nahi dut, ofiziala dela, pentsatzen dugu dela, edo patinajea, holan, pistan holan doazenako oso azkar, edo bestelan beste aukera bat izan daiteke, bosley. Bakizue nola botatzen, bai, hori, bueno, kurli, hori da kurlin, baina, bueno, bosleian ere egiten da hori, doaz, olako kanoa, bueno, kanoa, izotzetik, hola, nik uste dala gehiago patinajea, baina, bada, fina da. Bai, fina da, bai, izango da, igual patinajea, ez dakit, baina, bada, originala, ze, bueno, jartzen du markata guzti, eta etiketan, jartzen zuen 300 euro balio zuela eta hauek erosi zuten 5 euroen truke. Eta wow. Atea diogu etekina, baina pasada, wow. Ze bueno, bai, hau antzeslan horretan erabili dut, baina beste bideoren batean ere bai. Beste momentu batuan, bai, beste momentu batzuetan ere bai. Vale, vale, vale. Bai, ikusi dugu bueno, proiektu pila bat dituzuela. Okerrez banabil, aurrekoan ere estrenatu zenuten Zurrunbilo. Ah, Zurrunbilo ni bili zen, Ane Gebara ibili zen estrenatzen. Hori da, zuena... Eta gurea, bueno, gurea orokorrea, orokor, zena dit, Lesboberena izan zen Loraldian. Hori. Bilbon, bai. Hori da. Estrenatu genuen, martxoan, orain eguna, martxoak amar, bai, gande baten, bai. Eta oso ondo, Dada Ulala. Dada Ulala. Hori da. Dada Ulala, Txilin Hotzak, kitxorik ez, ondoko gela, bueno, proiektu pila bat dituzue. Zein da orain momentu honetan, zeinetan zaudete murgilduta? Ba, Dada Ulala izan da berriena, ibili gara hiru hilabete edo lanean, horretan, baina urtebete buruan bueltaka eta, esan bezala, Bilbon estrenatu genuen, La Fundizion aretoan, oso ondo juntzen, Lora zain pilo bat etorri ziren, Loraldiaren baitan, eta gero, bueno, bai, egin dugu Bernedon bigarren boloa, eta oso pozik ere bai, eta horretara goaz. Hau da mikroantzerki bat, eta dago murgilduta dadaismoan. Dadaismoak ematen zigun aukera hitzekin jolasteko, hitzak apurtzeko, bueno, pixkat inkomunikazio horretan ere gaur egun gauden saturazioan ba hortxe jauzi egiteko eta horri biltzen gara. Eta biok olako manifestu baten antzekoan gure konversazio ilogikoak izaten. Logika baten barruan, gure kaosaren barruan, ez? Baina, bueno, dadaismoak zekarren kabaret, Voltaire horren baitan, non ateratzen ziren sortzaileak esaten unga, danga, txenga, langa. Hortolako hitzak, orduan, ba, horretaz baliatu gara, ba, gaur egungo informazio de masa horri kritika egiteko, edo askotan kalean etz egiten dugunean, ez? Zer moduz dena, eta ze dena. Dena ze dena, ondik hasiko naiz. Azten ba naiz? Ba hori. Ba olako esaldiak eta bueno, publikoako asko gozatzen du, orduan horretara goaz. Hori da nahi duguna mugitu, eta gero, bueno, bakarkako proiektuak ere baditugu, orduan pozik. Eta publikoaren esan duzu laurain, nik, bueno, ez dakit, zer moduz Euskal Herrian irri egite hori egiten? Zan nahi du. Niri irri egitea asko gustatzen zait, eta zuen proiektu ezberdinak ikusi ditut, eta eskeme, vamos, me muerto de risa, baina hausnarketaren badaukazue Euskal Herria eta irriaren... Hortxegoaz, eske gu iruron artean barre asko egiten dugu, orduan iruditzen zaigu oso normala, ez? Da, osa, normala, ba, bueno, oikoa dala, baina gero egia da, debendeta zetok irazoa zen, ba, humorez berdina daukatela, eta batzutan ba, guk dauzkagun gag batzuk sartzen dira beti, eta beste batzuk ba ez, herriaren arabera. Eta gehatzen zara beti, eta hori bai gaudela beti antenatxo horrekin. Baina nik uste, bueno, ja gure humorea ezagutzen duenak,
Ba, egiten duela, zer? Ezin dudala mugitu hau? Zer esaten diazue? Entzuten ari nahi zerbait. Zer duzkazu espirituak? Karo, ezken nina goian ere, etxeko saloian bezala. Beira, gorraztuko izut pixkaten, Perfecto, hori. Orduan, ba, umorea, ba, bai, nik uste jendeak badukala. Eta ja behin arrapatzen duela, ze, ala, venga. Que lo perdemos todo. Tras. Erango dut hau total. Ez. Badaukatela. Eta batez ere, jendea dagoela beti oso arrazoian. Beti en plan de, ez dut ulertzen. Nik deskubritu nuenean bobean nintzela, alibio bat sentitu nuen, jas naiz azkarra izan behar, naiz inteligentea izan behar, osea, orduan, bueno, ba, jendeak harrapatzen duenean, erregistroa dela humorea, esatu dute, ostras, hau edia bi paiasa, ba, ondo pasatzen eta ondo pasarazten, orduan, humorea badago, pixkat egin behar da honekin, hor induzketa, baina bai, badago, esango dugu baiet, beste lan, ez dakagu etorkizunik. Nire ikuspuntu jendeari kostatzen zaiola pila bat barre egitea publikoan. Ah, bai, publikoan, bai. Bai. Bueno, beste egunean Bernedon, zeuden batzuk, gainera, claro, guk egiten dugu antzerki laburra, oso gertutik. Orduan, dana ikusten da. Eta zer... Zerik esaten nuen, bai, asko, zerik, askatu hori. Ez, batzutan lotxa maten digu, eta egia da gutxi baldin bagaude, oso estalperi gabe gaudela, orduan, aguantatzen duzu jo, baina aguantatzea barre hon bat, ze txarra hori, ez? Bai. Aurreko... Ados gaude. Guri pasatzen zaigu apur bat eskandolosa garela. Bai. Eta atzo justo taberna baten lagun batzuekin horrela tontamente hasi ginen laurak batera claro, kontekstu ere, lau gorda batera abesten, ez dakiz zer zen, Alex Ubago, Fito, bueno, lakoren bat, abesti hauek mundu guztia dakizkienak, eta gure antzean, zeuden pertsona batzuk eta geratu ziren. Ze, gero hasi ginen barrezka, pues hori, tipo, ozen, eta gogotxu, noski. Bai, eta oso divertigarria izan zen, baino, hori, nola batzuetan kostatzen zaigun, eta joaten garen, ai, baino, ez dut ulertu. Ez edo, claro, batzuetan claro. Dagoen hori... Gero esan digute batzutan, eh? Ah, bueno, nola, zuek iten duzuen, nahi duzuena, eta jazta, eta hor orduan, bai, ni sartzen naiz ja, nire kazetari beste perfil horretan, eta ez, guk lan egiten dugu. Osa, hau testatuta dago, eta lana badago, naiz, eta gero oso zoroa izan, eta baina bai, batzuk doaz, bueno, ez dut ezer ulertu behar, eta beste batzuk hor denga arrazoiarekin, eta ez, hombre, askatu, osa, antzerkiak ere... Ui, izan da hori. Nere tripak, claro, nere tripak izan dira. Gozetuta zaude. Gozetuta. Bai, askatzeko aukera ematen duela, eta gero hausnarketarako ere bai, ez? Eta batzutan barregite ditugu gauza batzuei buruz, bueno, igual serioak izan daitezkenak, baina humorearen bidez ere, txutxuk, hor uste dizugu galdera, eta ostras, ja, hau esan dute, bestea esan dute. Bueno. Bai. Total. Eta horrekin, claro, jendearen, bueno, esan duzu pixkat, ez? Jendearen erantzuna batzutan dela, como logika horretatik begiratzea, beste batzuk, postoaz, como, heiterrak izan dituzuen noiz bai, en plan, esok abizetxo no mea gustau. En plan... Ni uste zetz, eta, ja, ez, jo, niri termino hori ere irubitzen zaik, kainerizima. O sea, baina, claro, ni pixka nola distantziatik, ez? Esan nahi dut, orain teknologiarekin ere, bai nola danari jartzen zaion izena eta gainera ingeles ez, eta gainera hate, ez? Ostras, hori, osea, odio, osea, duzu, bueno, que jarto, si total, ez dugu, lagun batek esaten duen bezala, ez dugu ebakuntzarik egiten, osea, ez gara medikuak, ez dugu inorakatzen, osea, humorea data. Baina ez dugu izan, egia zan, humore egiten dugu, baina beti ere osea, konfiantzarekin eta zerbait gustatzen ez bazaigu edo pentsatzen badugu mugaren bat edo hautsi dugula edo norbait ofendituko dugun, hori ere kuestionatzen dugu gure talde barruan. Askotan ere hori obretara doa. Ba, Daisy Crazy daukagu, hau daukagu beste konpainia batekin, baina han eta bio gaude bebai estenan. Eta momentu baten ari ginen gizonei buruz, sortzaileei buruz, ez? Picasso, eta Dalí, eta Maradona, eta sartzen gara behekin, eta derrepente Rosalía aipatzen dugu. Ui,
Aia, ema, Rosaliarekin sartzea. Eta hori gure benetazko eztabaida bat izan zen. Baina hori ere umorera eraman dugu. Orduan, esan nahi da, talde horretatik gu zintzoa garela eta... Eta, bueno, momentuz, nik ez dut uste, baina auskalo, eh? Ja, esken, niri, komo zaila iruditzen zait, politikoki zuzena izan behar honetan, umorea egitea, baina uste dut, zuek, kasu honetan, oso modu divertigarrian eta oso modu, ez dakit, amenoan, inteligentean egiten duzuela dena. Osa, ez dakit, nik hortik gozatu egiten dut zuen obrak ikusten. Dagoela umore pila bat, oso zuzena batzutan, eta, baina, bueno, niru, osa, zaia izan behar dela, ez? Eta prozesu, sorkuntza prozesu horretan, honi buruz suposatzen dut, hausnarketa sakonak egiten ditu. Bai, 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 bai. Bai, edo behitu, adibide moduan, maila hori, Rusiarra. Claro, hasi zenean Rusia, Ukrania, ja kontestuan maila horrek beste balio bat hartzezakeen. Aldatu behar da? Ez da aldatu behar? Guk ez dugu horren kontura egin. Antzesana aurretik egindakoa da. Hor bai ibili ginen zalantzan. Eta orduan ba hori, antzerkia zer den, ez goazela inor ofenditzera, eta baina bueno, hor bai bitua, testu inguru aldatzen denean, orduan claro. Esaten duzu, ostras, ja egiten claro. Dudanak igual beste balio bat dauka, eta hor izan zen pixkat, bueno, ibili ginela hor bueltaka. Claro, bai, bai, eske gero ere hori pasatzen da humorearekin, ez? Eta batzuetan, incluso, bueno, nahi gabe posizionamendu horiek egiten dira, eta osa, garrantzitsua da hausnarketa hori egitea. Eta hori, pues, hortan, oraingo honetan, Lesbo berekin egiten duzunaz aparte, basabiltza beste... Eman aldiren batekin, edo beste lanen bat daukazu eskuartean. Bai. Aber, ideiak beti daude, baina egia da gurpilzor honetan batzutan asko daukazula egiteko, beste batzutan ezerrez, eta bueno, nik daukat ideia bat, oraindik ez dudana garatu, eta ez dakit garatuko dudan, baina bueno, ideiak beti daude. Horregatik gustatzen zaigu sortzaileak deitzea, eta ez? Baina, horretaz aparte, ba, behitu, orain pasa berri den zurrunbilon, rekuperatu dugu Mamia kolektiboaren eskutik Ogiak hizketan baleki obra. Hau duela bi urte edo hiru igual jungo dia ja. Oian Eder Euskaren Etxeak antolatu zuen Toparaba edizioan, hortxe sortu zen sortzaile batzuekin, Edu Zelaieta, Irantzu Lekue, Txema Ramide da Piztina, zingeio falta zait, Marina Suarez eta Ander Gondra. Hor, elkartu ginen, eta albiste batetik sortu zen ikuskizun performatiko bat. Eta hor, hausnarketa pixkadoa fake news eta iturria aipatu duzuela lehen, eta zekaro, El Correok agertu zuen olako titular bat esanez, que el mayor asesino de la historia era panadero y era alabez. Eta justo, ba, pixkatortikan tiraka, ikusi genuen hori Jose de Losegi izan zela okin bat hemen 1896an, eta akatu zuten garrotez. Holan, garrote bil horrekin. Eta horrekin egin genuen gero olako obra bat. Non bere emaztea zenaren itxura hartu genuen, Josefa de Mujika, eta bera ere okina zen, eta berak kontatzen digu historia hori. Orduan, ba, duela hori bi urte luze egin genuen eta biraka ibili garan garrotea utzi zigun Mediapro ekoizpen etxea, Bartzelonakoa, eta garrote hori zen, gaur egun daukaguna ez, erreplika egin dugu, baina zen Salvador Puigantik pelikulan erabilitako bera. Eta hori bi urte utzi ziguten, eta hori ibili gara. Bueno, oso pieza ederra da, eta zurrunbilon ikusteko aukera izan dugu, ba justo zurrunbiloaren hasieran aurten, eta horrekin giratzea da asmoa, gehiago mugitzea, egin dugu erreplika, garrotearena, beraz, inbertitutako diru hori, bueltan etorri behar da. Eta bai, horrekin, Ogiak hizketan baleki, bai, hori da piezako bat, eta, bueno, gero ipuin kontaketa ditut, umeentzat, naiz eta gero nere obretan esaten dudan umeentzat ez dudala lanik egin nahi. Eske umeentzat zirkuitua dago, baina helduontzat. Ja. Orduan hortzen nago ni nere konflikto horretan.
Baina, bueno, gizarte txetatik deitzen haute, eta bai, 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 bai. Noski, babarruna jatea gustatzen zait. Eta arraina ere bai. Bai, orduan, bueno, pues hortxe, baina bai, eta proiektu holan, bai, hortxe gabiltza. Gustora, tope. Isten joan bergara, ez dakite... Nik daukat hemen bat, bakit oso zaila dela galdera hau, baina erringo izut. Ke... Vale. Ui. Orain arte interpretatu izan dituzun pertsonaia guzti horietatik, badago baten bat berezia izan dena zuretzat, ba, super guai joan delako dena, edo izango delako super, ez dakit, super txungoa, osea, badago baten badaukasuna hor, egual oso zaila, eh? Wow, ez diat esekulan egin galdera hau, baina pixkat birpasoa bobeekin oso ondo pasatzen dut pertsonaje guztiekin. Ondoko gelan egiten nuen, ba, holan, epitimini batena, ez? Pixka tontita, eta benga, eta, bueno, eta horrere klitxe horretan sartuta, ba, ba bueno, nire gauzak pasatzen dituen, eh? Baina divertigarria zen. Bobeekin beti da divertigarria. Jota bat abestea, dala letxe. O sea, bueno, netzat behintzat, eh? Sekadorea ere bai, hauan, hori. Pandemia gauza txarrasko egin zituen, eta ni oso aspertutan nengoen etxean, azkenean, bueno. Eta igual, ba, bitxu, orain epatu dala Josefa de Mujika, ba, igual, hori, okinaren emazte hori. Ze, berari buruz, dakigun bakarra da, benetan existitzen den testamenduan, bere senarrak utzi zuen, Josefa de Mujika utzi zuen izena, Josefa de Mujika vecina de Vitoria. Eta obra egiten dugunean, naiz eta dana da suposatzea horrela bizizan zuela emakume horrek eta badago momentu bat nun Josefa de Mujika vecina de Vitoria esaten dudanean, bum, ih, da pixkat gost, sartzen denean Patrick Swayze Guppy Goldbergen barruan. Nire ostras, hitz egiten ari naiz, eta, karo, ze pentsatuko du pertsona honek nitaz. Mm-hmm. Bueno, ja, ez dago, noski, baina horrek bai egiten diala pixkat oion arru. Bai, deitu. Horrek bai, ze, oi, bez, bueno, etor, bai, etor, bai, Josefa de Mujika etorri da, hemen dago, harakit, se ha pronunciado, gure artean daukagu, Josefa. Programa... La tía está. Josefa. Estás en la Maiti. Estás ahí, Josefa. A ver, no la estamos en el Instituto Horre, que es el Romaco Instituto. Bueno, hago las ahí. Eso. Horche, horche. Horche, horche. Bueno, ba, Josune, ba, eskerrik asko gaur, bale, hauen gana urbiltzearen. Jarraituko dugu, bueno, lesboberekin egiten duzun lana, baita bakarrik egiten duzuna, umeekin egiten baduzun, deitzen baizute gizarte etxe batetik, unjoan alko gara edo lapurtu alko dugu umeren, ba? Nola? Etorri, mesedez. Vale. Eta umeak endu holan gainetik. Ez. Broma da, zenbat gauza, karo, mehan diazue kriston konfidantza, eta ni hemen raja eta raja. A ber, Guri ere berdina pasatzen. Deitu, osea. Bai. Ez da dila falta kontratazioa. Ez da dila falta, kontrakoa. Oso jatorra gara. Deitu ezazue, Josune, eta kontratatu ezazue. Bai, umena beti esaten dugu, baina gila da gero egiten dudala beraientzat, eta ba, zoriontasuna ere eskintzen dizute, eta olako arpegiak, eta ze gehiago nahi dugu. Aber, eskenatoki gainean gaudenok, olako arpegiak. Total. Bai, gero esaten dugu ez dakagula. Zilborrari ez diogula begiratzen, bon, igual apurtxo bat bai, baina bueno. Total. Bueno, ba, a ver, Josefa gehiago azarretu baino lehen, gurean dago gaur, Josefa. Hori, joango gara izten, eta hori, zuek ere, zoazte lesbobe ikustera, zoaz, bueno, kontratatu Josune. Ez, edo? Benetan dakit egiten. Laua bizten komposatuek. Erakutsi zure talentuak, a ber. Hori, hau dakit egiten, ara biltzen dut asko, wow. Rekurtso bat da. Ver, eta ya está. Es que está cago denborarik. Bestelan gauza gehiago ingo nituzke. Bueno, ba artista total, Josune eskerrik asko gaur gurean egoteagatik eta ba hori jarraitu ezazu zuen lanak. Urrengoan ikusiko gara, urrengo saiora arte. Eta bitartean, pues, entzule maeteok. Ondo pasau porretan, disfrutatu, deskantzatu, zukere, bai? Bai. Oporretati bueltan jatorreko naiz begitzul hori gabe. Bai. A ber, egia den. A ber, lortzen dugun itxasun bainatzea. Edo pantanoan.
Espero baietz. Ba, eskerrik asko zuei, oso gustora egon naiz. Mila esker. Nahi duzuen bestetan. Venga. Agur. Agur. Agur.